Kaixo errugbi zale guzti-guztioi, Urbietatik, Gernikatik, Euskal Derbia dugu, Puri-purian dago Orezko maila, eta gaur aurrez aurre izango ditugu Bizkaia Gernika eta Hernani. Jose Felix Urrutianka, kaixo? Arratsaldeon danori. Bueno, partidu interesgarria, batipat, Gernika ondo dagoelako, eta Gernika eta barkatu Hernani. Ez dagoelako hilda. Larri bai, baina ez dago hilda. Eta erakusten ari da hori batipat Euskal Derbietan. Bai, egiz esan ez hori zen. Hernanik 2 partidu irabazi deuz, lehenengoa uste dut Ordiziri, bigarrena Getxori, eta ia hor zer gertatzen dan. Espero dut gaur, bueno, gauzak... Zu etxekoa zara eta etxekoen alde. Itxi dizela hurrengorako. Dena dene aipatzekoa da, Hernanirentzat ez dela bat ere zela itxarra hau, hemen irabazi izan du. Bai. Eta zelaiaren egoera ikusita, ez dakit, Madri aldeko edo Levante aldeko talde bat etorrita lokatzak behar bada atzera botako du, baina Hernanik ez du atzera egingo lokatza eta ura ikusita. Lokatzak ez, nik uste dut gaur Gernikarantzako igual errezagoa izango zen, Kesos edo Sanboi edo lako ekipo bat igual hartu. Baina ez, precisamente ez Hernani. Hor daukago 15koa, Unai Lasa, Bilbao, Sánchez, Astarloa, Ortiz, Fouls, Maguna Zelaia, Sala, Olaeta, Castiglioni, Saep, Barandiaran, Zubil, Urkijo eta Olaeta. Horixe Oskar Astarloak zelairatuko duen 15koa. Hernaniren partetik, Noriega, Otaño Orbegozo, Otaño Arkaitz, Beñat Iradi, Ander Gutierrez, Iñaki Otxotorena, Jon Otxotorena, Igor Genua, Peio Perez, Elortza, Garmendia, Etxeberria, Matin Collado eta Oier Garmendia. Patri Polidorik, gaurko partidurako hautatutako 15koa. Eta une honetan Igor Genuak bote lasterrean partiduari hasiera eman dio. Eta haizea bai, pareko haizea ganera. Bazirudien euria botako zuela, baina oraingoz errespetatzen ari da. Baina haize honek ere eragina izango du jokoan. Hasteko, Hernani baloia berreskuratu, Gernikarren zelaian, defentsa lerroa utxinaian, baloia libre da. Pase luze egiteko moduri baduen Igor Genuak ez, oinarekin jokatu du, presio egiteko baloi ona da, eta ondo jaso du Magunak. Gaur Erne egon barko da baloi horietan. Edo zein lekutan ostikoa ematea ez da erremedio txarrena izango. Ez, nik uste dut ostiko asko ikusiko duzula. Hortxe da. Zelaia ikusitxe. Igor Genuak jaso du gainean zeukan Abdelafat Saep egalekoa. Partidu hasi denetik esateko Hernaniarrentzat izan da baloia. Hortente harrapatu dute Hernaniko aurrelaria, hala ere baloia babestuta dauka Igor Genuak, aurrelariak dantzan. Iraitz Garmendiarekin jokatu du, 3 laurdenekoen erasoa, baina joku itxia eginez eta jokoz kanpo baloia eusteagatik, libratu ez duelako Iraitz Garmendiak. Gaur hanka horrelako partiduetan, behin baino gehiago garbi eduki behar da ze joku mota egin behar dan, ez da? Bai, askotan normalen izaten da betitik izan dana. Holan, zelaia holan dagoenien, beti izaten dugu normalien ostikada gain beste zelaira joan eta gero hasi jokatzen. Batzuten ez da izaten errezaz, gogoakin, pentsetan duzu arrizioa baino gizau zailan, nahi duzu gauze berezitxukin, baina, bueno, normalien teoria hori izaten da gero, praktika. Bai, eta defentsa bere lekuan daudenean, ikuste defentsak abantaia dutela horrelako zelaietan. Erreza bizeten da, defenditzea... Bigarrengo baloietan eta nahastutako baloietan alderantziz da, baina defentsa antolatuta dagoenan ikuste defentsak bentaja edo, baloirik ez dauka, baina bentaja gehiago izaten duela bai. Hernanik berreskuratu du baloi hori, Mikel Orbegozok eraman du. Ia zer egiten duen, eskura, 3-2 aurka, ostikoa Armendiak eta albotik atera da. Matin Collado hortzen gaztea. Albokoa Bizkaia Gernikaren alde izango da. Eta inigo hola, eta ikusten dugu 15arekin ala ari aldanka, azken partidatan atzean jokatzen du. Bitu, zuk esan duzulako, ez. Ez da normala. Normalean egalean, edo 3 laurdeneko bintzat, baina gaur atzean ari da inigo. Bueno, normalien ezke amarra, feta, jokatzen da 15 moduen, eta olaetak edo olaeta normalien edo alemanak lesioneta dauena, amarra orduen, bueno, Oskarren gauzu.
hori pentsa du gorko eta hori. Burruka egin du Hernanik, eta saritan uztartze izango du. Baloia Hernaniarrentzat beraz, uztartze horretarako. Eta atentzio ematen didan beste gauza bat hori da, Unai Lasa arroin bezala ari dela, jokatu izan du. Bai. Naiz eta albokoetan berak sakea egin, uztartzean behintzat. Baina arroinakin gabiz apurtxu bete Justu. larritxua orduen ba horregaitxe da. Ondo moldatuko da horre Unai. Bai, lehenengo lerroan bada, nik uste dute bai bata, bia edo hiruagaz, ondo moldatzen dela. Erasorako prest Hernani. Claro, dano pentseko normala izango zen, bederatzia etxani, pasan aztien jokatuana, 10 izango zela hola eta feta 15, baina bueno. Zigorra, Gernikari azkar atera du Otxotorenak, Igor Genuak. Beitu. Txokotik aurrera, bere buruari egindako ostikoa Erne, Kontuz. entxegoa eoliteke bai jauna. Bai. Hernaniren entxegoa, Igor Genuak, bakarrean egindako jokaldia izan dela, Bai. esan liteke, uztartzean garaia baino lehen bultza egin du Bizkaia Gernikak, zigorrezki ari zen Igor Genua, Pedro Montoya epaileak hala adirazi du eta gero begira, tartetxo nahikoa du Igor Genuak aurrera egiteko. Eta Asuntoa da Jon beti. Urkijoren gainetik ostikoa jo eta ailegatu egin da. Eta hori jakin da, ezta? Zen normalien badakigu Genua zelako jokalaria dan, normalien ez da kontuz genuagaz, baina, beitu, hor dago beren kalidadi, ezta? Jokatu egiten du eta jokatu arazi egiten du. Bai. Biak egiten ditu Igor Genuak. Eta bakarrean ere jokalaria bila da, abiadurare badu, Bai. oinarekin ere ondo moldatzen da. Gogoratzen hasi igazko partiduan berak egizko zen puntu gehiena. Bera izen zen apurtxu bete desekilibranteana. Hori jakinde, Denboraldiko laugarren entsegua du Igor Genuak. Eta ostikoa Oi, langara. zutoinera, bai. 50 puntu lortuta ditu dagoeneko oinarekin Igor Genuak. Beste bi gehiago nahi zituen, baina huts eta bostekoarekin konforme oraingoz Hernani 5. minutua bete denean. Bueno, eta Gernikako nio zateko baloi ikutu beste behin, Bez, pare bat ostiko jo ditu, Bai. baina Hernanirentzat izan dira. Sake hau ere alaxe. Federico Castiglionik egindako sakea izan da. Haizea kontra zuen gainera. Eta ia orain Genuak nik uste jokaldi hau askotan ikusiko Bai, dugula. Bai uztartze eta bai uztartze bilduetatik Hernani eta entzagoiek. guztietatik. Bi taldeetan ostikoren aldeko autoa autua egiten ikusiko ditugu. Bai. Jokoz kanpo, Unai Lasa. Bai, zu argi zegoen dira. Eta izea alde dauka orain Genuak, lehen zuk esandako hanka egiteko aukera bai. polita ez da. Ostikoa eta besten zelaira. Bestien zelaira eta gero, pentseko gu. Oso ondo. Sakea Hernanirentzat izango da. Eta entsegu marrati 15 metrora. 15 metrora, bai. Ja, Oino ikusko albokoetan zean moldatzen diren, baina, bueno. Iñaki Otxotorenak egingo du sakea. Otaino dago atzean, azken aurreko, jauzirako. Kinu Jon Otxotorenak. Narrastuta, baino baloia eraman du Hernanik, hala ere albo batera Albo egindako batera. sakea, ez? Abani bintzat ez da egon eta sake horiek egitea ere ez da erraza. Ez, baina aixearekin da. Haizea alde batetik ari da eta Hernaniren zelaitik Gernikaren zelaira doa haizea. Itxasoko aixia esaten dugu. Gernik aldien. Mundak aldetik datorrena, ez da? Bai. Urdei bain gora, eta iatzen da bai honaino. Baloi ona eraman du albokoan Matthew Folsek. Castiglioniren ostikoa barruan da. Bai, barruan geratzen da, osake, arrisku. Hernaniren kontra erasoa, Garbendia. Baloia eskuetan gainera. Bai.
Laguntza ona, Igor Genuak eraman du, bigarren erasoaldia, pasean hor utxe egin du, ez dakit epaiak ikusi duen, bai. Erori egin zaio Arkaitz Otañori, edo bintzat ez du baloia jaso. Horrelakoetan, pase gutxi baino onak behar dira, Bai. Gainera lehen esan duguna, bigarren erasoaldirako zulo gehiago egoten da, tarte gehiago egoten da, eta defentsa desente zailtzen da. Ikerola eta baloiaz. Uztartzean Gernikarrek irabazi. Mua Salak jaso. Eta Ola eta Kostikoa. Koiado jaso. Eta bueltan Oier Garmendiak. Tenis partiduaren itxura hartuko du askotan. Zigorrezke, Gernikako jokalariak. Oier Garmendiak beste behin ere. Bai, tenisa. Ia norra usartzen den. Oraingoz metroak irabazten ari dena Gernika da. Barru geratzen da. Ez da irtengo, Ez? Ikerola eta beste behin ere. Bueno. Hortxe. Baina igual atzerantz, ez da? Bai. Ez da, igual abanik ez da izan. Erne ba, Hernan irena da eta baloia. Erasoa ezkerrean dauka antolatuta. Hor da Igor Genua, honek ere oinarekin presio egiteko baloia da. Bueno, azkenin kanpora. Morengoz, ostiko... Joko itxi ez da? Bai, itxi eta bitaldeak eroso ez da. Bai. Oso atzean kokatuta jokalariak. Nik lehen aipatu dugunean hori Ikerola eta Uztartze erdian dagoela. Horretarako izango delako. 10 pase eman beharrean alduen guztietan bere. Berako, oinagaz da. Bai. Ez dituzu horrenbeste metro ematen. Eta pase arriskutsu bat, erraz erori liteken pase bat gutxiago. Albokoan 3 jarri ditu Gernikak, baloia eraman du Arkaitz Otaño, baina aurrera erori zaio. Aurrez ordea sakea bere aldera eginda Gernikak, Uztartzea agindu du Montoya jaunak Hernan irena. Albokoetan olako desente ikusko ditugu hor. Bai, nik uste baietz. Zer ikusi asko dugu gaizik. Zigorra berriro Gernikari. Kargu hartzen ari zaie. Igor Genua prestatzen ari zen bazpadan. Bai, bazpadan, berak azkar ateatzeko. Eta orain beste aldean jarri da. Epailea. Naita ere ez da erraza. Oreka mantentzea Uztartze hauetan. Zorua hain bihun da. Ez da 2 zentimetroko takoekin ere. Da ero askotan jokalarizi besta berretzen, erresten, ez da, orduan aprobetxa dutzen da. Uztartzean Hernanik irabazi du baloia. Otxotorena Genuari jaso. Ara, etxe berria baloia eraman bai, baina atzera egin ezari da Hernani. Baloia berreskuratu Gernikak eta abantaia dauka. Ia zigorra izango da Gernikaren alde. Defentsa albo batetik egin duelako Hernanik. Albora botako du Olaetak, metroak irabazi nahi ditu. Eta nik uste lehenengo aldiz, izango dela Hernaniren hogetarikoa. Zer prestatu duen Gernikak alboko sakerako lehenengo? Albokoetan nahiko ondo gabiz, holan segitzen dugun. Mati Foulsekin jokatu ditu. Baguna. Eta erreboten baldin bada, Astarloa ez da dut ibiliko. Astarloaren atzamarrak horregoten dire beti prest. Baloia lehortzen ari da, nahi lasa. Baloi guztiak dira garrantzitsuak, baina egoera honetan gehiago. Luze, sake erdira egindakoa da. Ortiz uste dut. 15 metrora, bigarren eraso aldirako aurrelariak. Fouls.
Sala ere sartu da baloia estera, Olaetak zabaldu, Castiglionik, pase luze egin nahi bai. Jon Urkijok hartu du, baina geldi zegoen. Olaetak zabaldu, aurrelari guztiak hortxe daude, Astarloak motzean jokatu du. Buelta, ustadu. Erne, gehiago dira orain Gernikarrak, baina baloia mugitzeko sakontasuna falta zaio Gernikari. Eta defentsa hona Hernanikoak. Orain bai ari direla buruz buruko burrukan. Ui. Ondo plakatu du Hernanik Castiglioni, baina baloia ez du aldu Gernikak Erne, egalean, Saeb. Martin Soubil, uste zazpigarren erasoaldia ere badela. Ez da ondo antolatuta Gernika, baina guztiak erasorako prest. Ia libratzen duen baloi hori. Eta zigorra Gernikaren aurka. Baloia uste gaitxe. Eskura ere... Asko kostau da, metro gutxi irabazteko, baina... Lan asko hori. Hernanik defentsa hona egin du, baina Gernikako jende asko zegoen erasorako une oro, beraz... Oreka hori ere hausteko asko etzaio falta izan, Eta ikusi duguna da, Hernani bere 22ko egon arren, lasai dela, lekua... Defentsa hona. Ondo gorde duela. Eta zigor hori baliatu zelai erdiraino berriro eraman du jokoa, eta sakea Hernaniren aldekoa. Jauzirako 5 jarri ditu barkatu Hernanik, beste horren beste Gernikak. Sakea duenak agintzen du, anaien arteko jokaldi izan dela esan liteke, Iñaki Otsotorenak egin sakea Jonek eramandu albokoan, metroak irabazi ditu gainera jokaldian. Berriro aurrelariak erasorako prest. Zigorra Hernaniren aurka. Aurrera egin beharrean, baloia babestuz, gainera egin duelako. Baloia babestuz eta Gernikarrei bidea itxiz nolabait esateko. Baina, zuti mantendu bideela, dinotzien. Epatia. Eskasa ustikoa haizea kontra dauka. Beti izten duzu bero bigarren zatirako. Da, askotan berandu izeten da. Zekero eskura igual jokatu behar. Edo desagertu igual haizea. Ia ba, 10-koaren gainean, 3 erasorako. Ondo defentsa hona. Defentsa hona eta Herna zeuden. Jauzirako zeudenei egin beharrean sakea atzetik etorri denari egin dio sakea Unai Lasak. Baloia ez du galdu Gernika, baina 10 metro galdu ditu. Eta hor baloia galtzeko zorian Matias Sánchez. Eta azkenean aurreratu da. Eta uztartze izango da Hernaniren alde. Lanak gaur, uztartzerako leku egokia bilatzeko. Apurtxo gauze profundia de barik, ez dakit. Ikusten dut apurtxo nahaztuta, ez da jokoa. Ez dago idea argirik eta. Egia da lehengo erasoan pase asko eta sakontasunik etzegoela eta indarrek hartzen espadezu eta defentsa gainera baldin badatorkizu. Abiadura apur bat hartzeko eta espazioari baina ez da. Ja, Hernanik zer egiten duen lehenengo hori, uztartzen baloia irabazi behar, hori lortu du. Otsotorenak genuari jaso eta eskutatik ies egin dio Peio Perezi. Aurreratua da eta uztartzea Gernikarentzat. Ez dakit aurrera begira ez ote zegoen baloia jasotzerako. Eta ez zeukan horren bestainoko presiorik, Askotan pentsetan zauz zen bidozun baloia hartu aurretik eta hori gertatzen da. Bizkaia Gernikarentzat erasorako aukera uztartze honetan. Horda Iker Olaetak baloia Gernikarren aldean bai.
Eta aurrera orain Mua Sala, baloia kontrolpean duela. Baina ez dakit nizentzun askori dekon, ez da? 40 metrora horren beste, baina bueno, emaitzak usiko gu. Azteko aurrera egin du. Txokoan jokatu nahi orain. Hernanikoak izan direko bino. Inigo Olaeta ederki plakatu dute eta abantaia eskaintzen ari zen Pedro Montoya eta zigorra Gernikaren alde. Bere ezagetara jaurtitzeko aproposa baina osartuko zinateke. Ni neu ez. Baina ja, bai. Hori erabaki dabe. Castiglionik jaurtiko du agetara hor da errepikatuta jokaldia. Mua Salarena etzaiten gaizkiru ditu hasteko ustartzean zeudela eta baloia beren aldean inork ez du tentaziorik izan hor pokatzeko. Hori bai. Beaz, guztie bultza egin dute eta hala ondo irabazi dute. Norbaitek hanka bat jaso izan balu, behar bada, Erranik atzera botako luke ustartze hori. Eta irabazi duenean, nik uste, benetan eskuekin ondo hartzeko izan arte, ba hori. Bultzaka da, egin du duela Salak, 8. Bueno, azkenin zigorra tope dabe, bueno. 25 metrora. Izea baretu dan unean, jaurti eta... Oigo, agara, bi. Bi agera. Bi, Erranika eta Ernikabe. Eta ez da irten, Ernikarren kontra erasoa. Matthew. Fouls, lurrean geratu da, ondo plakatu dute, baina baloia libratu du, Oskar Astarloak Lazarekin. Hernaniarra gainera joan zaizke, baina libratu du baloia. 3 laurdenentzat orain aukera. Castiglionik nola edo ala gainetik kendu ditu aurkariak. 22koan sartzeko prest, Gernika baina begira. Baloiak ies egin du eskutatik, abana izan da. Eta kasu honetan ere aurrera begira zegoen, Bai. Baloiari begira binok izan, nun daben lekuen, nun daben zuloa. Eta bazegoen zuloa, bazegoen zuloa. Berak aurrera egin izan ez palu, pase batekin, behar bada. Bai, alboka ondokoak atute onda. Min hartuta okalari pare bat Igor Genua bera da. Badirudi bintzat raitzeko moduan izango dela, ustartzea bere alde Hernanik. 20. minutua bete da, utxe eta 5. Gipuzkoarrak aurretik eta behar ditu bai Hernanik, puntu hauek. Une honetan eskudan dituena, baina partidu asko beratzen da. Behar ditu bai, mailari eusteko esperantzarekin jarraitu izateko. Sailkapenari begiratuta bai zuloan dago, baina 12 puntu baditu Hernanik. Ez tira asko, baina egia esateko. Ederki asko disputatu ditu, denboraldi honetako partidu asko eta asko. Galduarren ere defentsako 4 puntu atera ditu, beraz, zan nahi du lehia ondo lehiatu dela. 2 partidu besterik ez ditu irabazi orain arte, baina hor dago. Eta gaurkoa irabaziko balu, promozio postuetara gerturatzeko... Bai, 5 puntu, ba, no, altea txikitzen doa, eta kontuz. Baina Bizkaia Gernika ez dago ez oparitzeko, lasai dago sailkapenean, 6. maila hori baino goia honei du, eta batipat playoffa jokatzeko 6. postu hori, azken postu hori ziurtatzeko, 7. urruti usteko aukera polita du gaur. Nik uste lehenengo asuntoa dela matematikoki ja libre egon, ezta? Eta gero hortik gora, datorrena. Matematikoki honi ez dago. Baina gaurko partidoren aurretik 10 puntuko alde dago 6. eta 7. tartean, beraz tarte hori zabaltzea Gernikarentzat handia litzateke. Eta Elsaebi ies egin dio baloiak alboko Hernanirentzat, 2 eskura ondo irabazitakoa, erasorako baloia proposa da. 5 metrora Hernaniarrak. Borroka itxia, zutik jokatu nahi du Gernika, barkatu Hernanik, azken metro horietan. Genuak aurrelariekin jokatu, hor berriro baloia, Otxotorena jaso du. Genuak zutik eusten dio. Baina jarraitzen da baloie, Hernaniktarren eskuen. Ondo, defentzan Gernikarrak. Ja, 5 metrora daude Hernaniarrak. Genuak zabaldu, Orbegoz hori ez du lortu aurrea egitea.
Ez du baloia galdu, oinarekin orain Genuak, Elsaep, erne zegoen, eta nik uste ondoko marrati kanpora joan dela, eta 22 metroko irtera izango dela. Jokaldi arriskutsua da. Gainera Gernikan entxegu eremu dotorea dauzkazu, Zabala da. Zabala da. Hogeita biko irtera, Ikerola etak nola edo ala Hernaniarrek eraman bai, baina begira, Ze arazo... Ez da berrez, baloien mantentzia. Ez da erreza. Uztartzea izango da, Bizkaia Gernikaren aldea. Zaleak bi taldea berotu nahian, Gernikatik ere, oibarkatu Erranetik ere etorri da autobuska da. Bai. Ero kotxea ikusi dute ez, kotxe partikularra, bueno. Bai, jendetza bildu da, bai. Bi aldeetan dago jendea. Ia uztartzean. Gernikarentza da baloia. Mua salaren oinetan dago. Ez du pase egiterik izan. Igor Genuak ostu. Ez da inundik atabe baloi behar dago. Ostiko jotzearekin keinu egin du, azkenean aurrera egin du. Motzean ari da orain Errani. Laguntza falta hor, baloia arriskuan. Hala ere ausarta izan da hor Igor Etxeberria. Genuak aurrerariekin ez daude ondo antolatuta Erraniarrak, baino baloiaren inguruan behintzat bai. Eta horri esker baloia mantendu ahal izan du Erranik. Nahi eta ez galtzearen da azkenin, zigor golpia. Ikerola etak ostikoa kanpora. Alboko izango dugu parean. Berriro ere Hernaniarren zelaian. Baina arriskuarekin nola bat esateko, 22ko bakarra jokaldi luzegura, 7-8 eraso aldiko jokaldi ura, eta gehiago ez. Bernik ere zer gutxi egin arte, baloi oso gutxi mantendu du. Ja, Lasak. Erdira. Zigorra da. Erraniren aurka. Baloia mozten edo saiatzeagatik. Metro irabazeko zituen ostikorekin Ikerolaetak eta aurrera. Baina jentik esan duen, asegura. Entzuten bai. Etzan asegunda, ez da? Asegura. Naiz eta metro gutxitxoa irabazi, baina atarra baloia. Ja, albokoan ordea lehen kostata eraman du Gernikak. Iñaki Ortizekin jokatu du lehen. Foulsekin, baloi ona, bera jodu gainera erasora, lurretik libratu, Lasak zabaldu astarloak, Matias Sánchez sartu nahian, 3 laurdenekoekin orain erasoa Castiglioni, pentsa pase egin beharrean, ostiko egin du pasea, ez da, hola eta 2 edo 3 plakai saiestu ditu, 22koan sartu da, arriskuan da Hernani, 10 metrora kontrolpean dako baloia Gernikak, astarroa sartu da. Ja, Ikerola eta katzera Mua sala izango da hori. Txokoan aurrelari asko gorde ditu Gernikak. Foul zan, ez da? Aukera. Lasa, bai. Lurretik bueltan baloia libratzen duen jokalari Gipuzkoarrak, Gernikako jokalari Gipuzkoarra, baina... Nengo bardina. Bai, baina berari aurreko ere, ez da? Bai. Gordetzeatik. Eta orain protesta egiteagatik beste 10 metro gehiago. Urrearen balioa duten metroiek, ez da? Ostiko atzatzetik jo edo, pentsa, nondik jo duen orain Igor Genuak. Eta zelai erdiraino berriro.
Balen ere ikusi dugu jokaldia. Bizkaia Gernika 22 sartu. Baloia sakontasun handirik gabe mugitu. Mugitu eta mugitu, baina efektibidade gutxi. Alboko Hernan irentzat 28. minutuan gaude. Dozena bat falta zaizki oraindik lehenengo zatiari. Baloia Gernikarrentzat. Ikerrola eta gero mandu ondo kokatuta zegoen eta Erne. Zelai herriko marra hausi du Gernikak. Iaba Astarloak. Ez du baloia galdu. Ola eta Koinarekin. Hernaniarrak. Abana izan da. Baloia jaso asmotan bai, baina eskuarekin ikuituta aurrera bota du Tomas Elortzak. Eta uztartzea izango da Gernikaren alde. Jaba. Horrekatu dalako batean, ez? Erraniarra lurrea eta zigorra. Gerniken aldea, bai. Kanpotik ikusita ez zirudien, ez da? Apropos egin dagoa direnik. Gusten badezu talde batek bestearen gainen nagusitasuna dula eta bultza ingo dizula eta metroiek ez galtzarren edo entxegu ere mutik gertu bai, baina zelai erdian horrela erorita ez du ematen apropos egindakoa deni, baina zirkusia den epaileek. Berroa behartuta daude, ez? Taldeak horrekan mantentzen, eta erori ezkero naiz da apropos ez egin, zigorra. Ia ba. Baloia eraman ezkero, jokaldi arriskutsua. Bai, ze. Marratibos metrora dogo gara. Faulsekin, Oskar Astarloa jaso. Baina non errazakatzen. Baina kontrolpean Oskarrek baloia. Eta lanean bere taldekide guztiak, bidea ireki asmoz. Defentsa hona egin du Hernanik. Bai, oso ondo. Lasa, orain bai azkar libratu, Olaetaren pasa ez da ona. Eta Pello Perez gostikoa jo. Zaep, harrapatu dute baloiarekin. Gernikarrena ala ere, bai. Erne. Fous, etzakan lagunik, jokatzeko. Behitu, laurdenik jenterik ez dago. Orain bai, Olaeta gostikoz. Bueno. Eta aurrera eroritakoa, bai, abantaia ematen ari da epaia, bai, uztartze izango da. Baina joko eskasa eskintzen gauz, ez dago jokorik, ez dago... Baina, askotan, ez dakit, lotxa ez da, baina orain ikusita ostikorekin zenbo metro irabazi diren aurkariak baloia airean jasotzeko zenbat arazo eta oztopo dituen. Ez dakit, horretik esan dizut, horrelako egunetan garbi uki beharrala zein den jokurik onena, eta hartu, hasieratik eta bukoera arte hori egin. Gero beste zulon bat irekitzen bada, edo beste aukeraren bat. Aprobetxau eta etekin atara. Mua salak ezin atera orain baloia, eta Hernani bultzaka ari da, bai. Baira, abiezia, beso atera eta nola gainditu duen Genua. Gero pasean baloia erori egin zaio, Abdelafat, Saebi. Eta izan da, uztartzea Hernanirentzat. Denbora agortzen ari zaio, lehenengo zati honetan Gernikari, Igor Genuak 8 minutu falta dira. Igor Genuak sartutako entxegoari oraingo zestio erantzunik eman. Uztartzea antolatzen. Nahikoa komeria bada. Hortxe.
sendoago dirudi, ezta? Hernani, uztartzeetan, ez da mugitzen. Eta txokoti jokatu nahi izan du Hernanik, Gernikak azkar atera du Herne, Castiglioni. Ondo, plaketa, bai. Salto egin dulako, izan da ikusgarria, ez plakatzen ari zenak gaiztu egin dulako. Ja, 22koan berriro. Fauls, baloi eske, Olaetak ez du gara izatera, eta eten egin du jokoa. Harinako jokaldira. Bai, aurretik egin izan dako Habana. Lantaia. Adirazi du Pedro Montoiak. Uztartze bakoitzean minutua galtzen da. Bai. Eta aldaketaren bat. Arasotxuen bat, ez da. Bai. Hemen beste minutu bat jungo zaigu. Antzan sartu Bruno Mercanti. Mercanti. Bilbaoren lekuan? Bai, Bilbao da. Arasotxuen bat euriko du, Odola edo Suder... Balitxik edo bai, igual 10 minutuko aldaketa. 10 minutu ez, Odola garbitu harteko edo... Hori. Sudurrean... Gehien 10 minutuko, ez da. Sudurrean ari zaizkidu eta... Espada larriagoa bintzat. Zelaira bueltatzeko modu izango du. Baina ez da joan, osake, segura bueltatuko da. Garbitzen diotenean edo... Uztartzea Gernikaren zat. Oin gaza epin da. Horpokatzaile moduan, eta Bruno... Ja, orain bai aurrera nagusi, Bizkaia Gernika... Ez dakit Brunoan ze ikusirideko, baina bitu. Baina baloia ez da bargi. Bai. Kerola eta Kostiko jotzeko pino egin du, Castiglionik lehenengo... Bai, defentsa hausiu eta... Jon Maguna Zelaiaren entxegua. Esaten ari ginen, denbora gortzen ari zitzaiola, baina atzeen aldiaren aurretik entxegua sartu du Bizkaia Gernikak. Castiglionik saiestu du lehenengo plakaia, eta gero gainerakoak inguratu zaizkionean zulo hori iztera, pase batekin, ez da, Ernez egon, Jon. Bai. Orain arte Uztartzetan Hernani zendu ikusi dugu, baina orain honetan... Ez dakik, 25 ez ikusirik ikuiko da ben, baina izen da irten eta... Baloia ikuitu ez? Bai. Eta erasoko jokaldi horretan, entxeguko jokaldi horretan, begira, izan du bai bere garrantzia. Ia, agetara aurtitzera doa. Castiglioni. Ez du sartu. Bosna, beraz. Bueno. Derbia. Bai, hori, bai. Bi entxegu ikusi ditugu ala ere. Eta horrelako lokaztian ez da lan erraza izaten hori. Baina ez dira izan urrutitik egindako jokaldiak. Igor Genuak 22koaren barruan bere buruaren jotako ostiko hori baliatuz lortu du lehenengoa, eta Castiglioni eta Jon Maguna Zelaiaren arteko jokaldian etorri da bigarrena. Ja, bote lasterrean esatea askotxo iruditzen zait. Boterik ez du jotzen baloiak, olako lokaztian. 22kora bidali du Genuak, Castiglioniren erantzuna. Ez da irten, Otsotorenak jaso du, baina... Ondo egin duen, ez da askotan, ez dakit, zenbat metrora zegoen, baina irtetzen utzi balu, berra da, albokoa Erronirentzat izango zen. Baina, igual baloie. Lokatzen geratu eta... Kanpotik erraz ikusten da gainera, Gainera perak ondo egin du, behar bada laguntza gehiago falta zitzaion, eta hori besteen kontua da. Hernani eta Gernika oiuka zaleak. Maguna Zelaiak erasorako 3 laurdeneko entzat, Castiglioniren ostikoa. Ondo kokatu du. Begira, eskerrak, onden ez da, niri kaso invalidate behar bada, Gernikaren presioarekin bere ganatu egingo zuten basurdeek, baloi hori. Eta Ernez egoen behintzat, Tomas Elortza,
saiatu da baloia eramaten. Azkenean kanpora atera dute, eta sakea albokoan Gernikarentzat, 3 besterik ez jauzirako. Fouls, esku bakarrarekin, eta erasorako jende asko dago Gernika. Bai, aurrelari batez be. Jon Maguna zelaia. Ia ba, zigorrezke hernaniarrak. 4 erasorako orain Gernikak. Oier Garmendiaren plakaia hasiera mentzat lepora izan da gero berala berazkatu du, bai. Konturatu du berabe. Hor Maguna, defentsa auzinaian berriro, 3. erasoaldia. Koldo Barendiaranek baloian mugitu. Baloia libratu du Gernikak. Mua Sala. Castiglioni. Batera eta bestera eginez 22 ailegatu da. Esaebek baloia atera nahi, baina Hernani harrena da. Eta zigorra Gernikaren aurka baloia eusteagatik, ez da? Bai. Edo hori ikusi du Pedro. Paile. Ia ba, Hernanik zer egiten duen. Genuaren ostikoa kanpora. Bai, 40. minutua betetzera doa eta beste jokaldi bat izango du Hernanik, ez dakit nik hortik erasoa bilatuko duen edo lehen zatia... Ikustu dauzela hori, ometxera itxere. Bai. Itxera dute. Bat demora pixkat irabazi beharko du urtarako. Ondo, Mikel Orbegozo. Zigorropea. Da berdin. Eta bain bai, zer egin. Baloia ustegatik. Horren galdera da, epaile beste jokaldi bat dau edo... Kanpora gauta ezkero utziko luke. Hori. Jokatzen, agetara jaurtitzeko iaia ezinezkoa dago, distantzia hortatik eta izea kontra duela. Eta albora gotatzen badu, oraindik beste jokaldi bat izango duelako. Izango da, ez da? Nik uste galdetuko zela epaileri. Kanpora gota ezkero beste jokaldi bat dau? Baina. Ba, lehen... Aukera, azkeneko aukera uste dela. Azkeneko aukera izango da, lehenengo zati honetan. Bai, ze luzetzeko motibo hori bez dago. Ez da egon. Sei jokalari orain, jauzirako Gernikak, Lasak, Luze, Jon Magunak eraman du. 22an sartu eta libratu du baloi hori, 3 laurdenekoen erasoa dator. 3 laurdenekoena edo bintzat egaletara mugitu nahi, bai, fouls. Bai zen hor sartu dena. Mua Sala izango zen. Eta pantaila edo bai, taldekideen aurretik besa ematea edo aurkariari oztopo egiteagatik. Zigorra Gernikaren aurka, eta orain bai, kanpora eta Matxutzat eman du lehenengo zatia Pedro Montoya epaileak. Eta bosna, parekatuta daude gauzak hemen Urbietan. Laizter izango gara zuekin, Euskal Derbi honen bigarren zatia eskaini asmoz, gero arte. Zuririk, ozak. Gaur beltza daukagu hemen. Beltza, lokatza. Gernikak egingo du sakea. Bosna amaitu dute lehenengo zatian. Hernanik aurre hartu eta lehen zatia amaitzerako berdindu egin du partida Bizkaia Gernikak. Ia ba, eskura jokatuz hasi da Gernika, Hernaniarren presioa, 3. erasoaldia, Gernika zabal egin da, Bruno Merkantik, atzean utzi du, eta begira, eskutatik ies egiten du baloi honek, ala ere ez dueten, eta Erne, gehiago dira orain. Ia, probetxo atatzen zegoen, Onka Matias, aldaketa batzuk. Paseak ikusi ditugu, baina etzan erraza, ez da. Jende gehiago zegoen erasorako Gernika. Hoi bai, Foulsek aurrera egindako pasea, eta ala ikusi du Pedro Montoyak ere. Eta ia aldaketak ikusten ditugun. Ikusi hotez kamiseta garbi batzu, baina ez dago aldaketak. Gernikan bai, Bruno Merkanti bakarrik. Merkanti, baina hori lehenengo zatian ere Nikolaren hori parkatu. Ez?
Jon Bilbao ere bai, dago. kasu honetan, kanpora joan dana. Ia kamiseta, ez? Ba, erdiko bat faltako da. 3 laurdeneko bat. Noren ordez. Koldo hor dago, ez da? Bai. Zubil. Han egalean. Jon Urkijo izango dago. Bai, karo, Urkijo. Jon Urkijo lekuan. Kosta zaigu, baina topatu dugu. Zigorra eskura jokatu du Hernanik. Batera eta bestera Igor Etxeberria. Baloia oestu zorain Eneko Noriega. Ez dago erraza eskura jokatzen. Ia Genuak zer egiten duen. Foulse gainera heldu egin du. Baina ala nagusti baloi berateko, bai. Enarintza eta baloia. Haizea gogor jotzen du orain. Hernani entza baloia, bai. Osotorenak eraman du. Iñakik. Gernikarren zelaian sartuta. Garmendiak babestu. Oinarekin berriro Igor Genuak. Saebek baloia eraman du Mark eskatzerik ez du izan edo etzai aukurritu. Mantentzen dugu. Gernikarren aldean dago. Kanpora. Iker Olaetak kanpora. Zelako aldaketa raroa. Bai, dena eramango digu hemen aizeak. Aldaketa raroa baina egia esateko zelaia horrela egon da, ezta? Aurrelari bat atzean jarri eta sendotasun ematen dizu. Bai, nik uste hori pentsa da bela, ezta? Esan da bakot, baloie laburrean jokatuko dugu eta venga, orduen aurrelari bat. Baina oizkoa ez da. Ze aldaketetarako jendea badauka, ez da? Bai, ze badauz Atzekoak etxaniz da atzekoak dira, ez? Iruskieta etxaniz, hor dauz, baina. Bueno. Hernani arrentza baloia, Genuak inu. Maguna Ernez egoen, ala ere. Hernani arrena da baloia. Toro Txotorenak itxitxian aurrera egin du. Ostikoa Genuak. Oztopo egin diote hor Hernaniko jokalari bati. Eta zigorra Gernikaren aurka. Iraitz Garmendia zen aurrera egin nahi zuena eta nabarmen egin dute oztopo. Bera jokoz kanpo zegoen hori beste kontua da, ze Igor Genuak ostikoa jotzerako... Bera igual aurrera txoa gonda, bortxe mugan. Eta agetara jaurtiko du Hernanik Igor Genuak. Pare horretan ez da, lokatza handirik. Eta ufada gogor batzu izan ditugu, baina badirudi berriro ere tarteka. Berriro ere aurre hartu nahi du Hernanik. Lehenengo zatian markagailua nagusi izan da, Magunaren entxego etorri denere arte. Mutu geratu da Urbieta. Ez du ondo harrapatu, baina barrura. Ez du altura handirik eman, Baina nahiko. Post eta 8. Hernani berriro ere orda errepikatuta, ozta, baina hagen artetik pasata, bai. Bost eta 8 Hernaniarrak aurretik berriro bote lastarrean Castellonik sake egin. Hernaniarrek babestu dute baloi hori eta lehen ere ikusitako jokaldia Igor Genuaren ostikoa. Nua Salak jaso eta jaso bezain pronto gainean izan ditu Hernaniarrak. Erne, Castelloni defentsa hauzi orain bai, abantaia izan dezake Gernikak, pasean asmatu egin du gainera, Zubil. Ondo plakatu dute, baloia ez du askatu. Baloia berreskuratu,
Hernaniek. Bai. Bildu eginda Hernaniko aurrelariak. Lan hori bikain egiten dute. Eta bertatik hasi gainera erasoa eta zigorra. Alboti sartzearen. Alboti sartu direlako gernikarrak. Mol horretara. Hautxe da unea, ez da partidua erabaki ez, baina bateara edo bestera egin dezake eta zaleak ere hala ulertu dute. Genuaren ostikoa urten da, metro batzuk irabazi ditu. Eta sakea Hernaniarrentzat. Alboan. Ia, zenbat kokatzen dituen jauzirako, 4 itxura batean. Asko aldatzen ari dira bi taldeak, batzutan 3, bestetan 4, 7koak ere ikusi ditugu, 6koak ere bai. Aurrean Kinu eta bere aldera egindako sakea. Beraz, aukeran albokoa edo uztartzea Gernikak eta albokoa aukeratu du, Albokoa izango da. Bizkaia Gernikarentzat baloia garbitzen ari da. Unai Lasa. Raro, ez da, normalian uztartzea aukeratzen da, esalike, bakoitzan robenanak erreza dira, bueno. Baloi hona eraman du hor, eta Astarloa ez ote zen. Ez, zen Astarloa. Bigarren erasoaldia Muasalaren bultzadaren ondoren. Hori bai, Oskar. Ikerola eta beste aldera begiratu du orain. Muasala burruka handia egin du, baina ez du defentsa genditu. Kinu batekin lortu du hori Castiglionik. Garmendiak plakatu du. Aukera, ja. Olaetak, beste olaetari, oinarekin baloia moztu. Eta nork eta Genua gainera. Bien arteko leia ikusgarria. Igor Genuak eraman du baloia. Libratu egin barko du. Ondo. Zigorra. Albo batek egin duelako. Ez dakit. Nik baten paren dauenean. Alboa zein da. Zein da alboa. Ez dakit ondo presiona egin du. Libratu ere ondo libratu du Genuak. Jende gutxi zegoen, beraz, hor albotik sartzea zer den erabakitzea ez da erreza. Hor da Igor Genuak baloia eraman. Behartuta ikusi duena hankapetik askatu du baloia. Egon ziteken alboan, ez da? Bai. Sartu baino gehiago, nik uste jokoz kanpo zegoela, ez? Atzetik egin balu agian, baina bertan zegoen aurreratuta. Eta horregatik zigorra eta... Bai, aia lehen golekutik, ez da? Bai. Bidea badaki baloiak. Hortxe, nik uste eta horrekoa 2 metro atzeago izan dela. Berdegunea zegoen unea hortatik egin du, ostikoa. Aurrera xogo igual. Genua prest. Aurre bai, Hau ere barrura joan da. 5 eta 11 Hernaniren alde. Gauzen motzi pintzen diren ikerentzat, Ondo denporazko dago, 11 puntuak Genuak lortutakoak izan dira, eta berak egindako jokaldian etorri da zigor kolpe ere. Hau Aitxarra eta ez da Botela Asterrean egindakoa izan. Meritzait iruditu. Eta Erne erasorako Hernaniarrak
Bozpasei jokalari zeuzkan alboan jarrita. Genuak lurretik bertatik pase egin eta Peio Perezek aurrera egin du. Gernikarrek uste dut berreskueta dela baloi, bai. Eta orain beste aldaketa bat egin du gainera. Xabier Etxaniz, uztartze erdilanetan, ez da? Afteren, bai, afteren partez. Edo Iker falta delako. Ez, Iker badau. Iker jokoa zabaltzen. Eta beste baloi bat osteko zorian, Peio Perez. Zigorezke ere baziren zaleak, baina kasu honetan ez da zigorra izan, zigor kolpea ez behintzat, baloia berak eramana izan dulako, ez da joan jokoa besterik gabe mostera. Baloia ostera, banda. Bai, baina, jokatzeko. Eta min hartuta zegoen, Peio Perez eta Badoa. Ez da uztartze erdi lanetarako Jon Zumalabe. Zelaira. Bilbao. Jon Bilbao lekuan. Nicolas Martínez. Nicolas Martínez arroin bezala jarriko da. Unai Lasa hor pokatzaile. Eta Etxaniz lehen iruditu zaigu uztartze erdi lanetan zegoela, baina jokaldi horretan ala egokitu delako izan da, egalean dago. Afteren ordez. Esa eben ordez. Buka, afte ditzen zego. Afte. Hernano, barkatu Gernika erasoan, merkantik egin du aurrera, Hernaniarren zelaian, zigorra Hernaniren aurka. Lehen bailen erantzuna eman behar Bizkaia Gernikak. Azteko albora gota du Olaetak. Baloia garbitzen berriro, Noilasa. Zazpi aurrelari alde banatan. Fonsek eraman du albokoan baloia aurrelariak bilduta erasorako. Eta pixkanak aurrera. Baina Hernaniko talde baten kontra ez da erreza, joko hau itxe. Ja ba, Oskar Astarloa irten da baloita guzti, libratu du lurretik. Uste motxien jokatu da. Moteldu egin da hor. Hernaniarrak defentsarako prest, Sala ez, Unai Lasa. Orain bai azkarrago Ikerrek, Castiglioni, defentsan nahiko ondo Hernani, ala ere 5 metrora Gernika entxegu etorliteke. Baloia ondo irekitzen badu, Gernikak abana izan da. Hernaniarrak eixu ziren, defentsan zegoen jokalari bat, bota egin dutelako, ez? Pantaia modura edo oztopo inez, bai. Eta orain behar bada, marrazain ari zaio beste aldaketa bat agintzen. Nori garen lekuan, gorka Sarasola ote den, edo kantsaratutakoa. Zumalabek dauka baloia eskuetan. Uztartzea Hernanirentzat, baina presio egiteko aproposa da hau. Gernika bultzaka eta ez du eta larri Hernani. Bere aldean libratu duela ere Otsotorenak, nahikoa lehen egine ostean. Ostikoa jotzeko ere lekua behar da hor, Zumalabe berak, baloia barruan da. Eta ondo eraman du, baina aurrera erori zaio Tomas Elortzari. Pazientzia behar da, Bai, horrelakoetan, bai. Pazientziaz, bloak erraz ikusten dira. Baina normalean baino gehiago kostatzen da baloian mugitzea eta zuloietara llegatzea.
Eta orduan burua gauza badio, bihotzak bestea. Da realitatea beste guzua. Hori da. Gernikarentzat uztartzea. Ikerola eta prest. Baloia baraz ban sortziari, ez da? Azkar. Ia, ez? Tentatzen, epaia. Ia zigorra dirazten duen. Ondo egin dago. Ez tentatzen gati baizik. Benetan epaiaren asmoa zigorra dirazte aldin bada izan dezala sortzea baloia lehenbailen jokatzeko. Prest, barruan da baloia. Mua salak. Olaetari honek pasea, Castileonek egalean bai, Gernikak. Jendea bazue baina Barandiaranek aurrera egin du, metroak irabazi ditu gainera. Eta ondo libratu ezkero. Hori da bere lekua, ez da? Bai. Joku itxi horretan ondo moldatzen da. Baina abiadura ere badu eta atzean min egin dezake. Dana lekutsu baten, oitu. Maguna. Erraniarrek presio hona egin dute, lau biren aurka, egaleraino, Zubil. Plakatu dute lau metroren faltan, eta baloia Gernikarrena da, Mua Sala, Erne, indartsua baita, plakatzen jokalari zaila berez, eta lokatzonekin zer esanik ez. Gernikarrentzat baloia oraindik. Zabaldu Etxanizek, Erraniarre baloia ostu nahi, baino ez dago ezer eta etxego egon liteke, ez da llegatu. Metro faltan, motxean jokatu da, uste hori. Oskar Astarloa gira eta bira, baina zigorra Erraniren aurka. Azkar jokatu nahi zuen Koldo Barandiaranek, baina Erraniarra bat min hartuta dago eta joko aeten egin du. Hor dago gertu dauka, entxegun marra, Gernikak. 5 metrora, ez da? Bai. Eta ez tiro diagetara jaurtiko dutenik. Ez. Hortxe, zigorra Gernikaren alde. Bai, eta uztartzea, ez da? Uztartzea eskatuko dute. Bai, nik uste dut. Ez, eskura. Edo bai, lako batean bai uztartzea. Zigor golpea norberak aukeratzen du, ez da? Zigorra ostikoa jo, eskura jokatu. Edo kasu honetan uztartzea ere aukeratu liteke. Bai. Aidua, uste dut. Suposan noin, saiatuko dira barruro jokatzen, ez da? Pentsatzeko da. Ia ba, baloia Gernikarren aldean presio hona egin Erranik, Mua Sala baloita guzti jeiki. Ez diote metrorik eman. Ia oraingoan, baloia jaso eta Erne. Mutur jokari ziren jokalariak, ikusi du. Beste baloi bat ostu du Igor Genuak, hala ere zigorra berriro Erraniarren alde, barkatu Erraniarren kontra, presio ona Erranik, narrasten ari da jokoa. 10 metrora jartzerik ez daukate, marra gain gainean daukalako. Urtxe ikamika handi xamarra izan da. Berriro ere uztartzea aukeratu dute Gernikarrek.
Horrelako dira neguko partidak, Hanka, joku gutxi, pazientzia. Lan asko. Lana. Eta geroko lanak, erropak eta gainerako garbitzea. Urratuak direla. Ia Gernikarrentza baloia, Mua Salak baloia jaso, baina zeharka egiten du, ez du aurrera egiten, ez du zirrikiturik topatzen, Hernaniarren defentsa ona da. Metrorik irabazi gabeari da Gernika. Kirola eta aldatu, Castiglioni, kinu batera, bestera, baloia bera galdu du eta uztarte izango da. Ez dakit, aukerarik onena hartu edo. Tarte gehiago zegoen eskuinean. Eta jokalari arriskutsua bada, Castiglioni baina abiadura hartuta. Topa deus Hernaniarrak, epailea. Epailea ere bai. Uztartzea Gernikarrentzat. Hernaniko zaleak, Garbi dago, zertara etorri diren taldearekin daude. Hirugarren uztartze hau, errenkadan izan da hau ere Gernikarrentza da, abantaia ematen ari da, zigorra Hernaniren aurka. Jokalaria zutitu eta alde egin dutelako, eta Erne. Txartela izan diteke? Bai. Eskue poltsikora, malo. Zeroa behin da berriro falta egitea dutelako, ez da? Inonik. Mikel Orregozo, ez? Irua, 10 minutuz jokalari bat gutxiagoz izango da Hernani. 6 puntuko aldea badu. Gernika bide hori, ensaio bat, baina gero. Sufritzea tokatuko zaio Hernaniri 10 minutu hauetan eta ikusita, azkeneko 10 minutu izango dira. Bai. 22koan sartuta dagoela. Lehenengo lerroko bat sartu behar da, gara. Bai, aldaketa denbora baterako izango da. Antolatzen duten behingoz uztartze hori. Gogoratu bat gutxiagoz. Hernani. Eta egotzi dutena arroin bat zenez, beste arroin bat sartu behar da. Eta 10 minutu horietarako beste jokalari bat kendu Hernanik. Olaetak sartu, baloia Gernikarren aldea da. Mua Sala jeiki baloiaz, pasea. Ez da llegatu, 2 metro falta zaizkio Gernikari. Bultzada honetan, bai. Bigarrengo kolpean barrura. Maguna alda. Hala, iruditu zait. Maguna dela, entzegu bilea. Horda, Mua Sala, pasea markantik. 2 metrora zeuden hor, eta baloia jaso eta Jon Maguna zelaia entzegu eremura ailegatu, hauzi ginez, eta bere bigarren entzegu dugu. Gainera, 10 eta 11. Urruti dago orain, Angelua topatu asmoz 22ko marraraino egin du atzera. Egalo batean. Eta epailea hor ikusten dugu,
laguntzailearekin hizketan ia albotik beste zerbait ikusiko zuen. Eta ea ze adierazten duen, edo besterik gabe azalpen batzuk eman dizkion. Ez da beste zer izan nunbait, edo beretzat gorde du epaileak. Castiglioni agetara jaurtitzeko prest. Aurretik jarriko litzateke Bizkaia Gernika gauzatuko balu ostikoa. Hirugarrengoz Zutoinera. Ez da erraza, propio jotzen saiatuta ere, ez da bat ere erraza, eta gaur 3 aldiz ikusi dugu. Errani aurretik dugu beraz 10 eta 11, 2 Entsegu Igor Genuak, 2 Jon Maguna zelaiak, baina sakea Igor Genuak egin nahi, bote lasterrean. Halaxe da, Jon Magunak eraman du, Genuak 2 Entsegu ez bizik kolpe gauzatu ditu eta Entsegua sartu du. Gernikaren 2 Entseguak bai, Jon Maguna zelaiak, Castiglioni kostikoa zerura bidali du, Garmendia jaso, ez dago abanik. Saiestu du lehenengo plakaia, bitartean taldekideen babesa izan du eta Gernikaren aurkako zigorra. Metroak irabaziko ditu edo irabazi nahiko ditu behintzat ostiko honekin Erranik. Ez asko 10-15 bat. Baina sakea Hernanirentzat. Mozioa Euskal Derbitan ohi denez, puntu beharrean bi taldeak oso helburu ezberdinerako, baina bientzat dira funtsezkoak puntuak, batipat Hernanirentzat jakina mailari eutsi nahi dio, eta horrari da borroka batean. Sekula baino hobeto lehiatzen gainera, horrezko mailan, orain arte 2 partiduak argi irabazita, eta 3. ere eskuan dauka. Baina Bizkaia Gernikak ere puntuak nahi ditu playoffetan eroso sentitzeko. Ia sakea Hernanirentzat, aurrean Kinu, atzean Larri Gernikarrek eraman dute, Iker Olaetak ordea gorde egin du. Metroak galdu ditu Gernika, baino baloia babestuta dauka. Mua Sala baloita guzti jaiki da. Orain bai Olaetak ostikoa jo, horixe nahi zuen hasiera batean. Koiadok eraman du Garmendiaren ostikoa. Eta ez du eraman honeko Zabalak. Abana izan da, eta uztartze izango da Hernaniren alde. Bat gutxe horrekin ari da oraindik Hernani. Entsegu bat jaso du, baina erasorako prest dago. Zumalabe baloiaz.
Eta ez dut halako presik nunbait. Kostatzen ari zaie uztartzetan ondo antolatzea, oreka mantentzea. Beste aldera etorri da Pedro Montoya epailea. Baloia Hernaniarrentzat bai, baina atzera eginez. Otxotorena baloiaz jaiki, Armendia. 10 metrora plakatu dute. Aurrelari laguntza izan du baloia babestuta dauka Hernanik. Eta motzean jokatu nahi du orain. Mugasala hor dabil bazterran hasten. Horka Sarasola sartu da. Genua baloi eske oinarekin ostikoa. Ernez zegoen hola eta baina zigorra. Hernaniarren aurka ausarta izan da Inigola eta baloi horren bila joaterakoan. Eta gainera bota zaizkio Hernaniko jokalariak. Zigorra beteta. Zelaian sartu da berriro Mikel Orbegozo. Albora bota du Gernikak alboko sakea etxeko taldearentzat. 22 gainean. Iker Sevillano ere zelairatu da. Aldaketa guztiak eginda, gehienak mintzat bai. Igor Genua ari da orain joko zabaltzaile lanetan. Gernikak luze jokatu du Jon Maguna zelaiarekin, baloia ondo eramandu eta berak hasi du gainera erasoa, paseen beharri gabe. Bigarren erasoaldia Unai Lasak egin nahi zuen, jokoz kanpo, defentsa aurreratua Hernanik. Baloia zabaltzerako aurrera egin dute Hernaniarrek. Olaetaren ostikoa barruan da. Ostikoz jokatu du Oier Garmendiak. Jon Maguna zelaiak eraman. Tupuste egin dute bi jokalariek. Eta ostiko bereztatera Iker Olaete jaso eta zuzenean kanpora, beraz metrorik ez du irabaziko. Urduritasuna ere azaleratzen ari da. Puntu bateko aldea besterik ez dauka Hernanik. Eta partidu hori lauzpabost minutu geratzen zaizkio. Alboko Hernanirentzat 5 jarri ditu jauzian. Eta baloi ona eraman du baina tiradik, baina sakea Hernaniren alde izan dela Hernaniren aldera, alegia. Eta sakea orain Gernikak egingo du. Ja. Pedro Montoya Jon Otxotorenakin Talander Meazarekin izketan ari da. Eta egotzi egin du. Hamasei jokalarirekin ari zen Hernani. Oraintxe ikusi du, 16 jokalarirekin ari zen. Eta hor egotzi dutenean, 10 minutua bete ditunean, barrura sartu dira kanpoan zeuden biak, baina barrutik batek
irten egin behar zuen, arroin bate baina, baina bertan geratu da. Eta minutu batzuz 16 jokalarirekin aritu da Hernani. Zigorra baliatu du Gernikak Hernaniren zelaian sartzeko, Jon Maguna zelaiak irabazi du alboko hori, burruka batean ari dira bi taldetako aurrelariak eskura orain. Baloia galdu egin du Gernikak. Jokoa etenda dago, Habana egonda aurrez. Lasaitzeko esaten die Pedro Montoiak bi taldetako jokalariei. Tentsio handia dago, garaipen hau garrantzitsua litzateke bi taldentzat, baina batipat Hernanirentzat biziri jarraitu nahi du, orezko mailan jarraitu nahi du, eta puntu bateko aldea dauka. Zumalabek uztartzean jarri baloia. Hernaniarrek eraman dute, Otsotorena ondo, Bizkar eman da aurkariari, baloita guzti, eta orain gogorra egiten ari da Hernani baloi hori babesteko eta aurrera egiteko begira. Igor Genua gerturatu da, baloia jasotzera. Ostikoz jokatu asmoz ez da ona, bertan utzi baitu. Hala ere Iraitz Garmendia erne ibili da, baloia eraman egin du gainera Ausart. Eta bultze egin da aurrera egiten ari da Hernani, denbora irabazten gainera. Orain luzeago, Inigo Olaetak eraman du, Zumalabe Ausart, plakatu du Olaeta. Baloia osteko zorian Hernani, baina ez, bai zigorra. Albo batetik sartu eta baloia osten saiatu direlako Hernaniarrak. Tentsio handia dago hurbietan. Leoneti adierazi dio zigor kolpe hori Pedro Montoiak. Ikera Olaetak albora botako du. Metroak irabazi ditu. Alboko sakea Bizkaia Gernikarentzat. Zaleak urduri. Eskura ikusten dute garaipena Hernaniarrek, baina erasorako prest Bizkaia Gernika. Unai Lasak egingo du sakea, luze, Maguna zelaiarekin, sakea Hernaniaren alde, baina erdira egin behar dira. Beraz, aukera orain Hernanirentzat eta Jon Maguna zelaia protestak ari zitzaion epaiari. Eta zigor golpea adierazi du Montoiak. Igor Genuak kanpora botako du, sakea Hernaniarrentzat dalako eta denbora irabazi asmoz noski. Lehenengoa bete du, baloia kanpora ateratzea eta 20 metro irabaztea, berriro ere Gernikarren zelaian. Eta sakea Hernaniarrentzat izango da. Ia. Sei jarri ditu jauzirako Hernanik. Baloia narrastu eginda oso Ausart Zumalabe baloioi berreskuratzera. Igor Genua ere etorri da, aurrelariak lanean jarri nahi ditu. Lan joku itxia egin nahi du, baloia babestuz. Arriskoan jarri gabe aldala. Garaipena eskuan duelako. Denbora irabazi behar du Hernanik. Bizkaiarren defentsa ona. Metroa galtzen ari da Hernani eta erditik aurrera Igor Genuak. Ara nun topatu duen zuloa. Ez du baloia gainera askatu. Lagunen zain geratu da. Hortxe dago baloia Hernaniarren aldean. Gorka Sarasola gain gainean. Baloia oraindik ere Hernaniarrena eta orain bai Habana izan da. Eta 10 segundu besterik ez dira falta, arauzko 40 minutua betetzeko, beraz.
Bai, oraindik ere eten egin du gainera, berriro ere denbora Pedro Montoiak 40. minutua beteta dago, baina jokaldi bat behintzat izango da. Dena ematen ari dira bi taldeetako jokalariak, ez baldintzarik errezenetan, zutik mantentzea ere ez da batera erraza, zelaia nola dagoen ikusita, eta jokatzea, eta ondo jokatzea, areta zailago. 10-11 eskuan dauka, horren beste behar duen garaipena Hernanik. Garaipen horrekin ere, oraindik azkeneko postuan jarraituko luke. Getxo arteak partida zaila Valladolid zen, baina promozioa jokatzeko aukerak gehitu ingo lirateke Hernaniko taldearentzat. Zutitu da Gorka Sarasola. Azken jokaldea izan liteke, garaipena eskuan dauka Hernanik, baloia ordea Gernikarena da. Atzetik egin barko du eraso talde bizkaitarrak. Baloia irabazi du, Mua Sala jaiki da baloiaz, defentsa hautsi egin nahi, 2 edo 3 jokalarien artean geratu dute, bigarren erasoaldia Gernikak, Merkanti, Albai Basurdea, halako batean geratu dute, baina oraindik ere Gernikarren zelaian daude. Presioa egiten Herraniarrak, Mua Sala, ze borroka dagoen aurrelarien artean. Behartuta eraso eginez Gernika, ez da modurik onena. Eta bihotzaz defentsa egiten Hernani. Defentsa ona kasu honetan ere. Batera eta bestera dabil Hernani, baina ez du defentsa haustea lortzen Gernikak. Iker Olaitak ia txokoan, Merkanti bera, baina ondo plakatu dute. Mua Sala, ondo geratu dute beste behin ere. Azken jokaldia da, dudarik ez dago, Inigola eta defentsa hausi du. Ez dute bota lehenengoan, ez da bigarrengoan ere, halako batean baloiaki ezin dio bera jaso du, eta kanpora atera da baloia beraz. Amaitutzat eman barko luke partidua Pedro Montoiak. Ez. Uztartzea. Edo albokoa zer agindu du. Albokoa. Sakea Hernanirentzat. Bai luzeak une hauek Hernaniko jokalari eta zalentzat. Beste behin ere lurrean arazoa ditu Sorbaldarekin Gorka Sarasolak. Jokaldi bakoitzean laguntza behar du. Alboko Hernanirentzat, garaipen bat balio dezake, alboko honek. Motzean, baloia Hernaniarna da, erasora jo dute gainera. Eta hor jokoz kanpo Gernikarrak. Ez da erraza antzematen. Ze taldetakoak diren jokalariak. Igor Genuak. Kanpora bota du. Garaipena eskuan zuelako, denbora agortuta zegoelako, eta begira nola ari diren ospatzen Hernaniko jokalariak gaurko garaipena. 3 partidu irabazi ditu Hernanik eta 3 Euskal Derbia. Kanpo Ordizia menpean hartu zuen lehenengo, ongi asko gainera. Getxo artea aurreko jardunaldian, eta gaur Gernikan irabazi du Hernanik. Horren beste behar duen garaipena lortu du
Patri Polidoriren taldeak Urbietan pozez txoratzen dira, eta badakite gainera oraindik ere horrelako bat baino gehiago egin beharko dituztela mailari usteko, baina esperantza ez dute galdu ez. Sekula baino hobeto ari dira lehiatzen erraniarrak, baita galdu dituzten partiduetan ere. Eta pixkanaka saria edo ordaina jasotzen ari dira, eta saria hori litzateke mailari ustea. Lan horretan buru belarri ari dira. Etxigabe, ez dute federi galdu, eta gaur 4 puntu lortu dituzte Urbietan 16 punturekin, oraindik ere azken postuan, baina oraindik puntu asko dago jokoan, eta horrela jarraitu ezkero batek daki behar da lortuko du erranik mailari eustea. Zuzenean ez bada, zikira promozioa jokatuta. Eta gure partez besterik ez,